ni langile naz, orduan musikak eskaintzen doztena da gaitasuna ba, ies egiteko egunerokotasunetik eta bueno, ba, nire bunker txiki baten sartzeko aukera sortzeko eta beste batzuekin banatzeko sormena. Ez dakit urtzirentzako. Ba, niretzako ies egiteko forma bat baino izango litzateke meta bakarra, ez? Bestea da nolabait bizitzeko behar dugun, hori, lana eta hori guztia behar duguna, eta bizitza da, ba, hori, ba, fina, osea, betidanik nahi izan duguna, txikitatik arnastu eta edan duguna, eta, bueno, da orain, badekogu holan bizitzeko sortea, ez gara famatuak, baina, bueno, nahi duguna egiten dugu, zike, hori da musika horretzako, askatasuna, lagok ezerbait. New life. Of his